Iruñeko udalak aste honetan abiatu du San Ignacio etorbideko espaloiak egokitzeko obren bigarren fasea zenbaki bakoitien aldean. Obrak udalak hiriko auzo guztietako bide publikoa hobetzeko egiten duen etengabeko lanaren barruan sartzen dira eta honako hauek dira. Zoladura berritzea eta euri uren bilketa optimizatzea. Bigarren fase honen aurrekontua 30.000 eurokoa da eta obrak Herri Berri SL enpresak eginen ditu. Obrak egiteko epea 5 astekoa da. Apirilean jada obrak egin ziren zenbaki bikoitien aldean, malde ezberdinak homogeneizatzeko, ertz erretenak eta euri uren bilketa hobetzeko eta baldosen diseinuak bateratzeko. Bigarren fase honetan Nafarroko Gorteen kalearen eta Orriaga etorbideren artean jardunen dira. Nafarroko Gorteen kalearen eta San Ignacio etorbidearen beraren arteko tartea salbu egun obretan baitago. Gaur egun bertako espaloiak, zintarriak eta ertz erretenak hondatuta daude denboraren poderioz eta berrikuntza sakon bat behar dute, naiz eta ohiko mantentze lanak egin izan diren. Aurreikusita dago eraikinetako euri urak biltzeko lerro berri bat instalatzea. Ura espaloi azpian barna ertz erretenara isurtzen baitute, bai eta malda jarraia duen eta ertz erreten hori egokitzea erraistuko duen zintarria birjartzea ere. Euri urak estoldetara bideratu eta galtzadako zoladuran iragazketak ekiditeko. Halaber hiriaren ohiko kargak eusteko laguntza zolata batekin zola berrituko da eta baldosa hidraulikoa instalatuko dira. Aurretik zeudenen berdinak euri ari duenean irrista ezintasuna maila handitzeko. Lan horiek gauzatzeak eragin partziala izanen du eremu hortako autobus geralekuan, bai eta oinezkoen joan etorrietan ere. Horretarako hainbat pasabide gaituko dira, atarietara, lokaletara eta hiri garraioko geralekuetara irisgarritasuna bermatzeko. Espaloiak egokitzean kontuan hartuko dira herritarren segurtasunerako alorraren jarraibideak, tarte horretan etorkizunean jar daitezken geralekuetarako beharrezko arguneak instalatzeko orduan. San Ignacio etorbideko espaloien berritze eta egokitze bigarren fase honekin bide horretako esku hartzeak bukatuko dira. Sarasate pasealekutik hurbilen dauden etxebizitza irlak salbu zeinak gune horretarako onartutako berrurbanizazioaren zain bai daude.